Gaurko musika zuzenean telebista saioko atal berri hau grabatzeko Bilabonara etorri gara. Nestor Otaño artistaren muralaren aurrean geratu naiz Jokin Pinatxorekin, Janus Lester taldeko abeslari eta sortzaile nagusiarekin. Berarekin batera, taldearen ezaugarriak ezagutuko ditugu. Eguzki izpiak aurpegian goizetan ematean sortzen dizkit barnean sentimen gozoa. Leihoak ireki goitik bera euria barra azaleratzen ditu sentimen gazia. Haupa Jokin, hemen elkartu gara, Janus Lester egitasmo ezagutzeko. Azteko eta behin, nun dago proiektuaren abiapuntua? Janus Lesterren lehenengo ideia sortu zen, errango nuke 2019 bukaeran edola. Ze, aurretikoan nun azken trena deitutako beste talde bat. Eta, azkenean ezin izan genuen horrekin jarraitu, eta bai banun barruan, barrenak eskatzen zidan zerbait berria azteko, zerbait pertsonalago azteko. Eta horra nintzen lehenengo abestiak eta lehenengo bozetoak egiten. Eta baita ere bandako lehenengo musikariak bilatzen. Eta azkenean barne behar batengatik horra nintzen lehenengo abestiak idazten eta orain arte. Esan daiteke kantuak zeuk sortzen dituzula, zure etxean lehen zirriborroak eta horiekin bandarekin borobildu eta horrela itxi da taldearen lehenengo diskoa. Nahiko argi nuen taldea osatu nuenean, taldea handi bat osatu nahi nuela, zelen azken trenan 4 musikari ginen, eta kasu honetan banda handitu nahi nuen. Eta azken trenan makinek jotzen zuen bateria, eta nahiko garbi izan nuen kasu honetan nahi nuela berak nirekin jarraitzea. Eta makini idatzen nion lehenengo, berekin konpartitu nituen lehenengo ideiak, eta hortik banan taldea osatzen ganitzen. Janus Lester banda osatzen duten musikariak ezagutuko ditugu banaka, alde batetik, base ritmikoan, Ane Bastida baxuan eta Martina Arrelaitz baterian. Bai, Ane Bastida idatzi nionean, zinun pertsonalki ezagutzen, ikusian nun 1000 aldiz eszenatokian jotzen. Eta egierran niretzat izan zen, kriston sorpresa baiezko eman zianean, lehenengo, ez etxeko lehenengo demoiek bidaltzean eta gainera, bai banula burutan nahi nitula izan korista desiente zuzenekotarako, eta basua jotzaz aparte, emakumezko ahots bat edukitzea eszenatokian niretzat superaberazgarria zen, eta basuan han edukitzea eta baterian makin, nire iruditu zitzaidan kriston base sendo bat zela. Teklatuetan, Euskal Herriko musika eszenako gaur egungo beste pertsona importante bat, Garazi ez nahola. Zerrango dizut ez Garazitaz, bertze, sorpresa o pari eder bat, ekarri diana bizitzak Garazikin lanean hastea. Piano jole bezala, ez piano jole bezala, baizik eta tekletako elementu guztiak jotzen bikaina izan da, baita sorkuntza munduan ere kriston aportazio egiten du, eta super gustora berekin egiten dudan gauza guztietan. Bai diskoan eta bai zuzenekoetan gitarra jotzen duzu zuk ere, baina taldean bada beste gitarrista bat, Javier Etxarri. Bai, Javier Etxarri Tolosarra, berare ez nun pertsonalki ezagutzen, baina ikusian nuen jotzen eta atentzioa deitu zian ze fina zen jotzen batez ere. Eta behar bada igual, bera da bandan paper zailena duena edo, azkenean nitaz aparte 6 musikari izan eta bakoitzaren lekua bilatzea batzutan ez da erresa. Eta nik uste dut berak izan duela hasieratik paperik zailena, baina nik uste dut gai izan dela baitere bere azkenean pertsona bat entzun duena musika pila bat, eta hainbeste entzun du azkenean badakilan non ubikatu, eta kriston gozada da berekin jotzea. Eta zazpikotea osatuz, Aize sekzioan, Julen Suarez eta Andoni Arriola. Bai, bi makina, aspalditik ezagutzen ditun, gaztetan elkarrekin txarangan zakitzen bat aldiz izanen dugun elkarrekin. Eta, izan dire bi haize jotzaile edo, hasieratik komentatu niena, nahi nitula nahiko haize freskoak eta ezberdinak landu. Eta segituan animatu ziren esperimentatzera eta gauza ezberdinak probatzera, eta egierran bai diskan eta baita zuzenekotan ere nik uste dut bandari kriston puntxa ematen digutela eta pila bat sumatzen dela. Eta frontean zu, ahotsean eta beste hainbat tresna jotzen, taldeko gidari, sortzaile,
Baina beti ere taldea buruan, ez? Bai, hori tokatzen zain niri, ez? Pixkat, 6 musikari puzka hauek gestionatzea eta beraiekin lan egitea. Eta nire partetik, behintzat ari naiz, guain nago momentu batean naizela gauza berriak probatzen nire buruakin, nire ahotsakin, eta uste dut beraiek ere pila bat laguntzen diatela, eta alde hortan egia esan super eroso eta konfiantza hartzen. Musikalki parametro ezberdinetan doa Janus Lesterrelen diskoa, sol giroak badira, funky ritmoak, pop melodiak, denetarik pixka bat sartu duzu debuteko lan honetan, talde izaera handi honek ematen duen aukerak baliatuz. Bai, nik uste dut zorte hori dugula, ez? Azkenean gerozta musikari gehiago izan, gerozta aukera gehiago dituzu, musika estilo ezberdinetara tiratzeko, ez? Nik uste dut funtsean ni banaizela nahiko poperoa eta melodiak badirela nahiko poperoak, eta nik uste dut gure funtsa hor dagoela, baina azkenean hartu kontuan ideia baten zirriborroa aurkezten dudanean, normalki ez dugu bidea finkatzen uzten dugu, ea melodiak norun zeramaten digun, ez? Eta azkenean 6 musikari, nitaz aparte 6 musikari ezberdin, bakoitzak edandu iturri ezberdinetatik, estilo ezberdinetatik, orduan arreglo egiteko elkartzen garenean, eramaten digu abestiak azkenean lekun batera, ez duguna guk itxi, ez dugu mugatu, eta horregatik badira abesti batzuk, hautenak askoz ikutu funk ikutago bat, beste batzuk elektronikoagoa, beste batzuk igual askoz lasaiagoa, eta nik uste dut azkenean 7 musikari izateak hori ere baldintzatzen du. Musikalki zure buruan, hastapen horietan ikusten zenituen hainbeste frente irikita edo argiago zenuen bide bat eta gero denborarekin zabaltzen duen da? Izan naiz beti pertsona bat nahiko anti-etiketak. Orduan, bai izan dudala garbi, enula bai sumatu izan ditut taldeak, edo egintzaienak kritika ez, hau etzara zu edo nik beti izan dut nahiko garbi, nula inongo mugari jarriko abesti bat idazterako garaian. Abesti hau joaten baldin bada elektronikarun, goazen. Joaten baldin bada funky aldera, goazen. Ez dut ikusten zergatik mugatu behar duan nire burua, orduan bai lehenengo zirriborroetan eta gero ere bai ekoizpenarekin hasi ginenean, beti nahiko irekia izan nun dena. Aipatu dugu musikarien eta musikaren garrantzia diskoa, baina esango nuke kantuetan zure ahotsa eta zure ahots lineak garrantzia dutela eta Kristo lana dagoela kantu bakoitzaren gainean. Bai, azkenean funtsa hori zen, ez? Nahiz eta kriston basea egin, nik uste dut nik behintzat pertsonalki garrantzia handien ematen dio dela bai ahotsari eta baita ahotsakin sortutako melodiei ere bai. Orduan kanta guztiak sortu ziren, ez da nola erran, ahotsa apoiatzeko edo ahotsa edertzeko, eta azkenean garrantzia kantatutako melodiak izateko. Eta hor jokin, disko entzun da eta zuzenen ikusita egitasmoa, Kriston lana, Kriston saiakerak, eta imaginatzen dut 1000 aldiz probatutako formatu ezberdinak ahotsaldan gintzan, ez? Eta saiakera bat haratago joateko, ez? Bai, hori da, justo lehen aipatzen izuna, nagoela momentu batean pixkot esperimentatzen eta probatzen aber ze egin dezakedan, ez? Bai egia da, lehen azken trenakin abesten nuenean behar badan ere burua askoz gehiago mugatzen nuena egunerokotasunean entzuten nuen horri. Eta disko honetan bai ibili naizela probatzen, edo saiatzen behintzat ahotsan modu ezberdinetara modulatzen. Egia da, gaur arte ez nule inoiz falsete bat egin eta diskan badirela porroi bat. Gero ere bai melodietan askoz dantza gehiago egiten. Eta gero ere bai hori bai zuzenekotarako banda osoarekin edo formatu akustikotan edo bakarka nagoenean ere bai bestiak ez ditut berdin abesten. Eta egia erran, ari da izaten prozesu bat pixkan nire burua ezagutzeko eta evoluzionatzeko, eta nik uste dut sumatzen dela saiakera hori, eta horrekin nahiko kontent nago. Ohikoa
Bihurtu da gau bat elkarrekin pasa, mezu bat bidaltzea hortik bi egunetara. Ta bai badut zer esan sarez kanpo nagonean, ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan. Noiz bihurtu da kafe bat. Musikalki aipatu duzu, ez duzula maite etiketak aipatzea, baina klabe batzuk eman dituzu, ez? Pop giroak badira, melodia goxoak ere, soula, funkia. Hasteko dira musika estilo batzuk, orain dela urte askotakoak, baina diskoa aktuala sonatzen du, ez? Gaur egungo melodiak eta gaur egungo erritmoak badira bertan, ez? Bai, nik behintzat sensazio hori dut, ezakit, niretzat zaila da batzutan hain analisi hori egitea, baina bai badirela, eta baitan ere referentzia pertsonaletan ere, referentzia gehienak badireta ja duela urte batzutako musikarienak, baina nik uste dut, bai Einaut egindako ekoizpenan eta banda moduan eman diogun arregloakin ere saiatu garela estilo horiek aktualizatzen eta modernizatzen eta diskan islatzen, eta lortu baldin badugu, bikain. Aipatu bezala, kantuen zirriborroak zuk zeu sortu dituzu, bandarekin borobildu, eta 9 kantu horiekin Gaztain estudiotara joaten zarete, Gaztain estudioetan Einaut Gaztainagarekin diskoa grabatzeko. Pertsona egokia zure diskoa grabatzeko. Bai, pertsona bikaina, zuk erran bezala, lehenengo zirriborroei arregloa eginta gero, erabaki genuen diska Gaztain estudiotan grabatuko genula, Einaut Gaztainagakin, eta egia izan, gozada bat izan da berekin lan egitea, eta izaten ari da berekin lan egitea, azkenean zuk ordu pila sartzituzu abesti batean, eta eskertzen da kanpoko ikuspuntu bat, ez? Eta kanpoko ikuspuntu hori Einaut bezalako buru magiko bat denean, guretzat izan zen kriston laguntza. Gainera Einaut bada pertsona bat estilo ezberdinetan lan egin duena, eta nik uste dut guri horrek ongi egin zigula, ze bazitun nahiko baliabide abesti bakoitza ere alde batera edo bestera bideratzeko, eta alde hortatik kriston gozada izan da. 9 kantu batu dituzu diskoan eta horietako batzuk, bideoklipa ere badute, gaur egun bizigaren garai hauetan ezinbesteko tresna, ez? Bai, guretzat garrantzitsua zen single bakoitza bere bideorekin ateratzea, batez ere orain, ez? Hasieran, irudi bat sortzeko, eta jendeak ere gun hor ginen ezagutzeko. Eta horregatik gure lehenengo 3 singleetan, Maitasuna eta Gun, Ez gaitzela loak harrapatun eta baita Dap-Dapen ere, nahiko beharrezkoa ikusi genuen alderdi hori zaintzea, zuk aipatzen zenunagatik, ez? Gaur egun abesti bat bideorik gabe ematen du abestia ez dagoela. Esan daiteke leheno kantua zela, gero bideoklipa etorri zela, eta gaur egun dantza ere jakin behar da kantua asko entzuteko eta ikusteko, ez? Dap-Dap kanta izan daiteke adibiderik onena horretarako. Hori izan zen apustu bat, hasieran taldeko inor animatu etzena, baina nik nahiko garbi izan una hasieratik. Ze, Dap-Dapek transmititzen zidan sensazio hori edo vibrazio hori dantzan agertu behar ginela, ez? Eta nola nahiko garbi nun, ez ginela ongi dantzatzeko gai izango, proposatu nien, ze gainera ikusi nuen duela urte batzuk Eurovisionen parte hartutako talde batek, egintzula estilo ontako dantza bat, eta ikusi nuen eran, gukin berra dugu holako zerbait. Eta joan nintzen banan-banan ez denei batera baizik, eta denei batera aipatuta seguro ez masiboa etorriko zela, eta joan nintzen banan-banan bakoitza ditu, ikusi hau, saiatu behar gara egiten olako zerbait, eta igual bai, eta hola banan, bideoklipan egunera arte, eta hantxe egun hortan ikasi genuen dantza nola izan entzen, eta hortxe gota genuen, Dap-Dapen. Goizero irrifarra, nekea eta negarra, alboan, igunak
eta dap-dap, elkarriekin dap-dap, airean goa. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Kantu bat da diskoan dagoena, baina bai adierazgarri ere Janus Lesterre bilatzen duena, ez? Ritmo dantzagarria, jendea dantza egiteko eta gozatzeko, ez? Bai, hori zen helburua dap-dapekin, ze gainera, kriston sarrera hasieran ez zeukan, baina kriston sarrera garrantzitsu egin genion, hortara bultzatzeko, eta nik uste dut, bai, laburbiltzen duela diskako kontzeptua, ez? Azkenean nik uste dut dap-dapekin helburua dela, egunerokotasuneko alderdi negatibo horiek kentzea, eta denataz ahaztu eta dantzatzea, eta horrekin saiatu izan gara bai diskan eta baita kontzertutan ere. Askotan aipatzen ari gara ere azken bolan badatorrela gazte belaunaldi berri bat, ideia berriekin, musikalki ere parametro berrietan, zu gazte izan arren ja urteetako esperientzia baduzu hainbat musika ekimenetan, baina sar zaitezke belaunaldi berri honetan, gauz berriak proposatzen ari dena, ez? Beste hainbat artista gazteekin batera, ez? Bai, nik uste dut oain sumatzen ari dela kriston jende gazte pila eta berria animatzen ari dela sorkuntzara, eta nik uste dut hori bai entzulentzat eta baita euskal kulturantzat ere kriston berri ona dela. Eta igual hor albaldin nahi sartu, ongi nire partetik, eta nik uste dut aipatzen izuna, ez? Gainera, ez delako bakarrik jende gazte berria, baizik eta jende gazte berri pila ari dena usartzen, ez? Igual azkeneko urtetan egin ez diren musika estiloak edo izaera horiek lantzera, eta nik uste dut hori bai gaur eta baita hemendik hainbat urtetara atzera begiratzen dugunean berri hona izanen dela. Kantu koloretsuak izan daitezke zuenak. Diskoan ere kolorea nabari da, portadatik hasita beste hainbat funtzioetara, bideoak ere koloretsu dira asko, hori irudikatzen du pixka zure izaera eta taldearen izaera, ez? Kolore hori, bizitasun hori, magia hori. Bai, hortan saiatu gara, nik uste dut diskako abestiak entzunda, niri nahiko, nik imaginatzen nuen, lehenengo abestiak grabatu, eta estenatokira begiratzen zer nahi nuen ikusi, ez? Eta bai imaginatzen nuen kolore golpe fuerteak, arroxak, moreak, eta holakoak imaginatzen ditun. Eta nik uste dut, guretzat, behintzat niretzat garrantzitsua izan dela, alderdi estetikoa, ezagin dut erran, diseinu aldea, hortik eramatea. Gero eren, badira diskan nahiko abesti behar bada ezain koloretxak, ilunagoak direnak ere bai, baina nik uste dut kontzeptu orokor bezala, eta Janus Lester izaera edo funtsa bezala, koloretara eraman dugula. Diskoa ja denbora da grabatu zela, banda oraindik eraikitzen ari zinen, imaginatzen du zirriborro berriak egongo dira bidean, ez? Badaude zirriborrak bidean eta gauza berriak eskutartean, eta ez nola izaten den, ez? Lehenengo diska ateratzen duzun momentuan, oroitzen dut, aurkezpena egin genuen momentuan, kriston libera izo izan zela, eta nahi gabe hurrengo egunean, jari nintzela pentsatzen, lehenengo diskatei baldin badugu data hauetan, bigarrena izango da, hemendik urte batera, urte eta erdi olako zerbait, orduan eskutartean beti baitut gauzak prest, eta buruare bai lanean etengabe. Bada denbora bat, diskoa kalean dela, zuzenean ere hasi zara aurkezten, zer nolako esperientzia orain arte? Udan hasi ginen, berako bestatan izan zen gure lehenengo kontzertua, eta hori udan eman genituen, hiru lau kontzertu rodatzen hasteko, eta ze bakarrik abesti bakarra aurkeztua genuen, maitasuna dugu, eta nahi genuen ikusi abertzeintzen harrera, jendeak gure abestirik entzun gabe. Eta egia erran izan zen guretzat gozada bat, ze jende pilatori zen deskurritzera abertziten genuen, eta kontzertuak eta geroko zen berotasun hori sumatzen genuen, eta behin diskat erita egin dugu lako jira txiki bat olaia gizartekin batera hiri ezberdinetako aretotan, gero egon gara ere bai bertze areto edo plazetan ere bai, eta orain arteko harrerakin egiarran super gustora, nago aur baten ilusio horrekin, eta super konten. Eta orain ere udara begira egiarran egutek ja pila bat bete zaigu, eta kriston karretera gogoz nago, eta egiarran ezin diot gehiago eskatu. Zabaldu duzu bidea, fabrikata etxe artean, iturburua ideak, aro berrien atean. Zure zurrunbiloetan, gazia eta gozoa, gogorarazi diguzu
Itxasora, herriora, euskara marean gora, herriora, kilometroz, kilometro, itxasora. Berriki kaleratu da Janus Lesterren kantu berri bat, kasu honetan kilometroak ekimenerako egindako abestia, ez? Bai, eskatu ziguten kilometrotako abestia egiteko, Horeretako ikastolatik. Eta gainera, Jon Maiak egin digu letra, eta imaginatu ze gozada guretzat, ez? Jon Maiak letra bat eman eta horreri musika jartzia. Eta nik uste dut lortutako emaitzakin baini eta baita banda nahiko konten gaudela. Imaginatzen dut aurrera begira, kantu sorkuntzan jarraituko duzutela, eta bitartean agertokiak izango direla zuen jomuga nagusia. Lehen aipatu dugu, ez, erritmo dantzagarriak direla zuenak, hemen Euskal Herrian beti onda tradizio bat erritmo dantzagarri horietan sakontzeko eskarrok kiroetatik hasita. Badatoz, aipatu bezala belaunaldi berriak ideia berriekin, askok ere dantza lotuta, baino bestelako koordenada batzuetan, ez? Bai, bai egia da, eta nahiko garbi izan taldea sortu nuenean, nahi nitula haizeak nire taldean, baina nahi niola buelta bat eman tradizionalki Euskal Herrian egon diren haizezko, zuk aipatutako ska rock talde hoiei, ez? Baina nahi nuen bota, behar bada nik sortzen alnitun pop melodiak nahi nitun bulkatu, behar bada askoz haize bluesero edo souleroagoetara, eta nik uste dut hori sumatu dela, eta baderagoela ere bai orain talde gazte ezberdinak, bai zuzenekotan eta baita estudioko lanetan ere, ez dakit okurritzen zezkit, STR, J. Martinak ere zuzenekotan eraman izan ditu haizeak, sumatzen dela haize melodiei buelta bat emateko behar edo nahi hori, eta niri behintzat entzule bezala pila gustatzen zait. Hombre, bai, nik uste dut, nik bereizten ditut, sorkuntza lana ikusten dut modu askoz, zain darran, lasaiago batean, eta zuzenekoak bizitza ematen diate, ez, kriston adrenalina golpea diren niretzat, askoz pasionalagoak dire, eta nik uste dut hori publikora etortzen den edozeinek sumatuko dula. Gozatu dugu diskoa entzuten, gozatu dugu ere taldea zuzenean ikusten, zirriborro berrien zain, hurrengo omenaldietan, bertan ikusiko gara. Eskerrik asko, Jokin. Eskerrik asko.